Eiza plater bat prestatuko dugu gaur, eperrak eta nirekin kozinatzera korrikalari bat etorriko da. Artzai Ostolaza du izena eta harrapakin garrantzitsu baten atzetik dabil azken hilabete hauetan. Bere harrapakina lasterketa bat da. 75 kilometroko ultratrail edo mendi lasterketa bat antolatzen ari da Artzai. Domusa teknik 40.000. Luzatze ariketa batzuk egin eta gero Zumarragako Etxeberri jatetxera abiatuko gara. Bertako sukalde buruak Bixente Egigurenek eperrak eiztarierara kozinatuko dizkigu, poliki, presarik gabe. Barazkiek ere poliki hasi behar dute, beraien erritmora. Arbeitzako Mikel Antonak beraien erritmora hasten uzten ditu bere barazki ekologikoak. 50 inguru barazki mota dauzka. Etxetan oso ohikoak ez diren bi aukeratu ditu gaur guretzako, txikoria eta apioa. Guazen korrika, sukaldera, saioa, astear dago eta. Txak! Kaixo lagunok, eguerdion, hementxe gaude, Artzai eta Billo, kongetorri, zer moduz? Ondo. Hementxeakak, Domusa teknik, 40.000 lasterketako antolatzaileaiz, ezta? Bai. Zerta, ze ikusiko jau lasterketa honetan? Azken finen ikusiko deuna da gure ingurua, gure parajeak, benetan politia dira, eta, bueno. Ondo. Lasterketa, ez dek lasterketa bakarrik izango, beste gauza asko bilduko izki. Bai, ingurumena, berdintasuna, eta bueno. Artzai, balase, guantxe garatuko dugu guztia, elkarri ningo jau eskabetxe bat eperrana, entxaladear bat iteko, ikusiko zerrez eta erra, eta ikusiko zu eze proiektu polita. Adi lagunak. Bueno, launak, eta Artzai ikuste hemen osagai desentez eskau, garatu ingo jat pixkat errezeta, bale? Nola ez, eperra ingo jau, aurrena eskabetxatu. Baina eskabetxatu baino lehen nuo, hemen sopletez ekau, zuakin hile finagoek eta horiek erreko izki hau, olio pixkatekin prejituko deu, eta gero bertara botako deu. Bai asanaiua, bai tipulina, baratzuia, erramua, eskaia eta piper beltza. Eta hori, egosteko, jarriko deu hemen ura, ardo txurila, olilua eta ospina zagarrana. Eta hor ladako deu, denboa luze, gutxiko bera 2-3 ordu berri izateitu, lasai, ondo eskabetxatzeko, eta zu basuan, bestela, dana puskatu iten. Eta orduan, xoabe, eta xamur gehatzea nahi di jau. Eta gero, hemen ingo diaunaek, honekin entxaladatxo bat, letxuga pixkat, kukulua, rukula, eta hori ingo jau entxalada bezala, eta gero gaztaina ingo jau zuritu, eta gordinean jarriko jau fin-fina. Eta gero, baitara ingo jauna hemen dek tipula, ondo gorrituta, eta hemen baitara ingo jau aranakin, tipulakin, eta jengiber pixkat, eta hemen dazkau kuian pipakin, vinagreta bat gero alinatzeko dana, bale? Eta gungoek, behituzak azpin, tipula pixkat, gero eskabetxia, gero entxalada jarriko jo, eta gainetik vinagreta botako zio, bale? Bale. Balekua? Zure zaneta? Ja, zure zaneta. Bale, lasa, jungo ditu pixkanaka, eta hau zein dudakakenia galdetu, bale? Venga, ni jarriko itemen sartaia martxan, eta aldi berien itzini, berdi hemen, Aldi berien itzini, A ber, moldatu gaitu, lasai. Pixkanaka, eta lasai jungo gaitu. Hemen jarriko itena da nila zutan, olio pixkatekin, ik tipula moztuko jak, eta bertan jarriko ju, bale? Perfecto. Beita, jarriko ju, gehiagik gabe, horrelase, txorrotada bat, eta hemen ningo ekena gaiko, bi punta garbitu, eta gero luxiak amoztu, bale? Perfecto. Lasai jun, eta txukun eta garbi. Bueno, eta hau, lehenengo edizioak, ez da, nerbiluak eta dana egiko dituzue, ez da, nola teatzeken eta zuen proiektua nola garatzeken, ez da? Bai, nerbiluak beti daude, azken finen gauz berri bat dalako, eta gauz berri bat ofizial bezala. Aurten egin deu, laun artien,
Eta pixkat hortiken ertentzun ideia, ez? Ofizialtzearena. Osa, lagun artien indezuen zerbait izan dek, Bai. eta hain txukuna eta hain beste gustatu zaizue, egurran nahi duzula eman. Bai, egile zan, hola izan zen. Konfinamendua eta zala lasterketak eta ultrak atzeratzen nahi zian. Bai. Eta, bueno, asko entrenatzen nahi ginen, da etzeon entrenamendu horiek nun praktikan jarri. Vale. Eta orduan, taldien, gu dakeun WhatsAppeko taldien, erabaki ginen, ultra bat egitea gure artien. Vale. Eta, 18 pertsona parte hartu ginen, da egia esan 18 pertsonen artien, hasieran pixkat, lazai antzin hartuko inula, ez, justu kontrakua izan zen. Kiston pikia. Kiston pigia. Eurre. Hor launtasunik eta bat etzeo. Ez, Batez. Sankaia jazten dana erentzen jaten. Ez. Hoi azken ginen ultratan de ez dugu egiten. Ez, joku zikinik ez diu. Ez. Hori garbi. Baina adibidez, nolako luzia izan dago? Zenbat kilometro indituzuek horrika? Ultra hau zeharkatzen du Azpeiti eta Errezil, Bidani, Beizama, eta atza berriro Azpeitira etortzen da, eta 65 kilometro izango ie. Buelta erraintzen duten orduan, ez da? Bai, eta 8 mendate igotze ditugu, bertako 8 mendate igotze ditugu. Eta, azken finean atatzeie, 3.000 metro positibo. 65 kilometro eta... 3.000 Bai. Garra, mendigo, ez zue txantxetako voltain, zuek, Ez. Aztekotan ondo azita... Ona. Eta esan dekena, WhatsAppeko talde baten hasi zinatez, zer historiek hau? Azken finean, ni hasi nintzanin mendilen lasterketa motza egiten nitu. Bai. Eta ezautu nun ultra handi bat, eta, horrea puntako nintzala. Baina bakarrik egitie oso gogorra izatezan, entrenamendue bakarrik eta hori dena oso gogorra, eta orduan zestuarreko bi launekin juntau eta haiek asko erakutsi ninduten. Nola preparau lasterketie. Eta, Eta horren arira, grupo bat intzen duten WhatsAppekua, eta horren arira lehiak eta hoin dezue, eta guain antolatu dezue proiektu berri hau dana. Hola, azeitu gauzak, txirrik txarraga eta moldatzen. Zeinek, esango zuen, hasi nintzen niran korrika, derrepende antolatzen hasiko nintzanik. Ona. Eta gainea, gaur egun bereziak zuentzako, gaur azteka epia izen emateko, ez da? Bai, gaur arratzaldeko 6etan web horria izen ematie egongoa, eta 400 pertsona... Hartuko parte, zenbat jende aldu hartu parte? 400 pertsona? 400 pertsona. 400 pertsona, eta azken finen bolondresak apuntatzeko beste horri alde bat, azken finen bolondresak olako lasterketa bat behar izateu, bolondresen laguntza ondile. Eta epia, guaindek azteko, eta noiz izango zehazki lasterketa? Lasterketa maiatzak 14 izango da. 13 zorionak. Akordatuko, nau nire bai. Bakizu zein marazun? Bai, Are azaldu. Opari jakin, are agunda, pastelak eaman da jende egateko, ez da? Txarra ezan izango. Zure presentzian... Nola izateitu, korrika guanian abita iamento, nola deitzek? Bai, anoa unea. Hor pastel emato jarri berkoitu orduan. Txarra ez. Magino bak, helduko zan horre. Bukatutakoan hobeto, pastelak. Bazpare. Bai. Vale. Eta orduan, zema jende espero zuen, reunentzako jarri zuen bazpare, gehiagi ez izateko, edo... Ez, azken binen, 400 pertsona eskatzen dude bai responsabilidadea handile. Bai seguridade aldetiken, azken finen eukitzie, hainbeste pertsona mendilan zehar, responsabilidadia da. Eta, azken finen... Kudeak eta hon bat berde, jendia ondo duteko, arazoik espasateko... Lehenengo urtia izanik, bazpade, guazen... Txirrik itxarraka. Bai da. Beti ongo aukeri haunditzeko. Bikain. Eta nahi nien esan, ze jende aldik parte hartu? Profesionala izan bihardik, edo zen motatako jendia, korrika entrenatuta egon biharko, 60 kilometro korrika iteko, ezingo, pasia bat matea ezteko, Ez, benetan, olako lasterketa bat egiteko, bai behar da preparakuntza bat. Urtintzear eskatzeu, preparauta egotie. Baina, ez gu ez, hola... Zerbait oso profesionala egitea baizik, eta ondo pasatzea, ingurugunea ezagutzea. Festa bada, gu ezagutarazi, Azpeiti eta inguruek ezagutarazi, jatetxiek, hotelak,
pixkat ingurua danetik. pixkat bultzada eman, Hoi da. eta bueno, nola izango gau, azpeitin hasikoek, Bai. ze buelta emango korrikaldi honek? Bueno, azpeitin hasiko da goizuko 8 irteera. Azpeitiko plazatiken. Eta zeatiken pasako geha, tren museotiken, bai, ja bertako kultura eta zeak eginez, tren museoaretiken, daia segitun arroitia mendile igoko dugu. Eta gero ja hortik gainez gain, gazume, zelatunea, erniotik trintxera. Zeleku garra, gaia. Bai. Gero trintxeratiken urraki gaina beha ez deu ingo, baina hortiken ja murumendira pasako geha. Bai. Murumenditiken mandubi, horre ongoa, anoa puntu haundi bat. Hoi izango gutxera bera 33 kilometrua. Eta bai utziztegu, horre... Erdibidian, justu. Bai, anoa puntu importante bat izan behar du, arroza, pasta... Bai, zenbat denbora, hor ze horretan iritsiko jendia gutxura bera horrea. Kalkulauta dakeu, gutxura bera, oso lasterketa azkarra da, oso azkarra da. Bai, Naiz eta 3.000 positibo euki lasterketa azkarra izango da, korrikalaria, oso korrikalaria. Azkarra zuek izango zate lasterketa, bai, Ez. Deneti dago, baina, bueno... Gutxura bera, horre ongoitu, pare bat, 3 ordu, 4 ordu? Bueno, segun bakoitzak ze nola dosifikatzen duen bere indarrak. Gutxura bera, eguardi aldean ibiliko egor jendia, no? Azken binen, lasterketa lelenak bukauko gu kalkulatzen dugu 6 ordu eta 4 den hortxe kalkulatzen dugu, Gero sorpresak egon leizke, baina, bueno, eguraldik ere ikusin behar da. Baina, bai dago bukatzeko ordutegi bat. Azken finen, 12 ordu terdiko muga da. Vale, 12 ordu terdin da ona, bukatu indek, eta hori itxea. Baina, bai egongo da gune batzuk, anoa gune batzutan, ordu konkretu batin sartu behar dana. Hortikan ez bada aileatzen ordu hortan, deskalifikatu inbar deu, bueno, azken finen, kalkulatzen deulako ez talai iritsiko urrengo anoa gunea. Azken finen... Bai, hola, esken mundu guztia esoteko atento, porque igual batzuko soberandu zetostik, eta... Hoi da. Ordu korrika ibili behar da, eta ez oinez, bestela ez da izisten, Bueno, oinez... Busketa batzukin biharko ja oinez, ez da? Oinez, baina, oinez azkar. Oinez azkar. Lo hartu, bastarratan da. Eta orduan, ni pentsatzea, zeudeken gune horiek, adibes trenana esan dezuna, edo bisitakatzeko lekuak, Oiek ez dituk korrika aideken antzako, baizik eta lasterketa ikustea juten dian antzako. Baita de. Baita de. Azken finen, hor dazkeun, bai aztarna batzuk daude, errekorri duen pasako hienak, aztarna batzuetatik pasako hie, eta trikuarrietatik, eta bai. Eta denbora aukiko aldu ikusteko, lepua burua berak ajungoitu korrika, hotzekit, Bakoitzaren kapazitatea. Bakoitzaren kapazitatea. Nik ultra egin izan ditut eta pertxikuk eta ikusi izan ditut, baina, enez gerau hartzen. Guai punta hau da hemen, da geho bilako. Bai. Ondo. Orduan gauzaek ondo pasako zuela behintzat, ez da? Bueno, ondo pasako bebe korrika eta baita animatzea juten zaien olaunek o familiarrak edo ondo pasako bebe. Lasterketan zehar badaude nola kotxeetan bertara iritsi, ez? Vale. Bost oain buruz daine, baina bost azpilekuta kotxeakin iristia badago, behaien laune o familiarra segitzeko, laundu arazteko, animatzea juteko, ez da? Laundu animoetan. Vale. Hola utziko. Laundu animoetan. Momentu horietan malda zehose jateko eman, o bakarrikan alda jant lasterketako antolatzaia jartzen dezuena. A ber, motxila derrigorrezku da. Norbeak eraman behar dut motxila. Bai, korrikalari bakoitzak motxila eraman behar du. Motxila ez aparte, barrune goteien material obligatori juek, segun ze lasterketa dan, gauz bat esigitzeizue, o beste. Eta zuenan zer eraman beharko, zer da bai eraman behar dana? Derrigorrezkue, motxila, ura eramateko kantinplorak, manta termika, xira, kortabientoz deitzen da noi, eta jateko zerbait. Bai, hoi da. Gero,
Karo, zehun nolakudan oso berotxue balin bada, edo kriston zaparraiai balin badu, gauz bat o beste. Azken finen, 30 gradu inbar balin baitu, guantak, Claro. ez die normalak, ez? Baina, bueno, pixkat eguraldiaren arabera, gauz bat o beste. Kudeatuko zuera batea o bestea. Oida. Vale, bikain. Bueno, hauek hemen kusiek hartzai, ja gorritu izki haula, kusiek, asala kurruskari utzi berdio, zapore guztik ondo mantentzeko barruan. Tinta erra, Tinta erra, Guain, eskabetxean jarriko ditugu, baina jarri aurretik ni tipula txikitu berde, eta ire tipular hemen jarri behar deu, baina jungo geha etxabarri jatetxea, sumarra handao, eta indigo eperra, eistari erara. Kusi zetxugu. Azteko daukeu eperre eder bat, ingo deu gorritu oliotan, eta gero suestitu ingo deu berdura batzukin. Izango da kipul gorria, erresil zagarra, azanarioa porrua, batxuria eta erramu pixkat. Erabiliko deu gero aragisalda, ospina, koñaka, ardo txurie, gatza eta piperra, eta bukatzeko platera guarnizio bezala, izango zen, irugiarra, kipulin txikik modena ospinakin konfitatuak, bruselaza konfitatuk, eta gero ingo deu kroketatxo bat, ontxo eta almendrekin. Oin hartuko deu eperra, eta ingo deu lotu. Zertako lotzen deu, gero bere forma plateren ez galtzeko, forma politia mantentzeko. Gatza, eta piper pixka, piper hautza. Eta orduan ja, zutara. Eta bitarten jungo gea, berdurak mosten julianan. Oin porru erdi bat, oin buelta emango diou, eperrai, eta jarraituko deu mosten azanarioa, eta sagarrak. Botako deu, berdura guztik, lapikora. Berdura pixkatia erreta dao, erregosia, eta on ja behar deuna da flanbeatu, koñaka, ardo txuria, ospina, eta hau pixkat saldakin estaliko deu. Utziko dio, behi bakarri, ordu eta erdi, 2 ordu, xamur gelditzeko. Eta oin askeneko pauso izango da, batxuriale, botatzea, eta erramua, pixkate aroma emateko ere. Ospina eta erramukin, espezie puntu hori ematen diau platerai ere. Sukaldari bezala, daramat etxe berrin 27 bat urte. Egia esan, eskolatik irten nitzanen, hemen sartu nitzan lanea, eta oin arte. 2 ordu egosita gero, ikusten deu ja eperra inda daola, eta berdura inda dao. Oin bar deuna da, eperra zabaldu, eta berdura guzti birrindu saltxaikeko. Eta oin bakarri falta zaiguna azkeneko pausoa, dala enplatatzea. Lehendabizi, sagar saltxa jarriko deu, erresila granadakin. Eta hurrengo pausoa izango zan ja, eperra plateren jartzea. Hemen dago gure aukera, eperra istari erara. Bakizun ungaren, etxeberri jatetxen, zumarragan, zuri itxoiten. Vicente, baino, ze gauza goxua indezue, hoi bai dara, Eperra betiko erara, eistari erara, seguru hori ziogela, ez urralako nintu ni, baino, dizdiratxu. Horrela jarraitu, eta bueno, gu gurian jarraituko dugu. Hemen txegaude, eta guantxe jarri behar dugu, eskabetxe martxan. Bi jarraitu tipula moztutzen, dana moztu berdiuta hemen, bale? Asko itzein da. Asko itzein da, bueno, lasai jungo txik, oso ondo bitxestik. Bueno, nik imenin berretena da, betu, ja hemen dakau, olidua ja, eperran zaporekin, eta bogotako etena da, horrena ja, me katxila marra, erraindit. Tipula dantzan, eta hauek bestalde hasiestik. Eroin txeskiteko nea. Bueno, hola ingo deu, barroa sartu. Eta emango jo duna da, aurrena, berua, olioakin pixkat sustantzia, erramuak eta eskaiak eta ja, piperrak bere zapore botatzen hasteko, bai. Hola, ikutsu bat eman. Bueno, eta holako lasterketa bat antolatzia. Ez dit bat erresa izan behar, ez da? Igleno esan deken bezala. Hasi zinaten, hori, WhatsAppeko grupo bat, gero konfinamentuan lasterketa intzen duten, baina hortikan, proiektu holako bat itean, pausu asko jarraitu behar dira, ez da? Bai. Azken finen, beti ikusi izan dugu lasterketa guk parte hartzen o lagunei laguntzen, baina ja tokau zaigunien guk antolatzie, bueno, ikusi dugu... Ez da, nahiko treskantza dara, no? Gauz gehiago diela, Nola aztezeate, zein dia lehen nabiziko pasuak eman dituzuena gau aurra diatzeko? Lehenbizit talde hon bat osau, hoi importanti da.
Danak positibo hartzen ditugu gauzek. Eta danak alde berea behitu, ez da? Objektibo ondo badaude, jarri. ez da txiki batzuk, baina, bueno, ondo. Azken finen idei asko daude, danak garatzea ez da erresa izaten, baina, bueno, talde hon bat osatzea importanti da. Eta gero hortiken ja, talde osauta da honien, da ideiek plazaratu ditugunin, gure artien, noak ajun, ez? Zeintzu dian pausua, lehenengo gauzea udaletxea jungina. Udaletxea junginan, eta proiektua presentau genien. Azken finen, olako proiektu bat, gure zonaldean, ez da olako ultra bat, ez? Ez da gure... Eta zein izan duan aurrenengo erantzuna udaletxea jun, da... Bueno, beharra proiektu... Lehenbizi haitu. Eta gero begilek zabaldu intzaizkien. Eta gero irri batxo bat. Orduan, itzeiten zuzenean, ikusten duzu gesto horiek, eta bueno. Eta horre ja gogo emotik urrengo pasuan bila juteko, ez da? Oida. Eta bueno, ja udaletxearekin hitzein de, beste udaletxeekin de bai bilera bat egin ginun. Zenbat udaletxeekin hitzein behar izan dezue? Danea lau. Lau udaletxeekin. Azpeiti, Errezil, Beizama eta Bidania, vale. Eta laurek oso guztua. Olako gauz bat behartzala baiaran eta gaina ezauna gea gure artin, azken pinen herri txiki die eta bueno, hor elkarre zautzen gea. Eta hori lehen da biziko urratza, udalak eta hor gauza asko lotu bihartuk, errepidiak itxi, bidiakin, eta gero, babesleen historia, babesleek lortu biharko dia, ez da? Babeslien kasuan, olako lasterketa bat, olako proiektu bat, ekonomikuki debai bere impactua dauke. Eta azken finen, ikusite inguruan, Domusa Teknik Espainia mailan liderra die, Frantzin da Italin debai zedea daukebe. Eta bueno, azken finen... Zeitei Domusa Teknikeko bere, zerta dedikatzeitu gauek? Kalderak. Etxe bizitzetako... Eta enpresa anunzio berez, nungu gaituk? Errezilen dago kokatuta. Eta gero, hemen ikusteaten are, hor dakak marea urdina, hori ere hor indarra hartuik bertan, ez da? Azken marea urdine iruditzen zaigu, gure politikan, zen olako proiektua nahi deun osau, marea urdine, bertan egon behar dula. Azken finen boluntrez bezala proposatu genien, eta emango jau anoagune importante bat. Eta marea urdin hori zer dek zehazki jendia jakiteko? Marea urdina da anistazun funtzionala duten pertsonen familia elkarte bat. Eta horrek indarra emango ikor. Horrek indarra emango du, batez be, azkeneko anoagunien. Ze gelduko zaie azkeneko igoera. Xoxoteko igoera. Earra igoera hori ere bai, hor kilak behar ditu hori igotzeko, ez da? Azkeneko momentu, izango 11 kilometro faltan, alegile 50 kilometruan egongoa kokaute. Eta ze topatuko jau kokapen hortan? Ze topako deu? Denetik. Honena junda ikusi egun hortan, no? Bai. Aurreko egunen de dorsalak eta banatzen egongo eta bolsa de korredor ezatean bezala, emango zaie, bertan kamiseta, korrikako kamiseta emango zaie de bai, eta guri importante iruditzen zaigu, garrantzitsu da gurentzako, azken finen partaide guztiek meritu eukitzie bukatzen badebe, ez bakarrik podiuman egingo debenak, baizik eta bukatzen una sari bat eukiko? Denok saria eukiko debe. Eta horrei deitzen zaio ultratan finisher txaketa. Finisher txaketa bat. Oida. Eta azken finen, oida korrikalari gu bezalako korrikalariek podiuma ezin deun atzediu, ez? Hori jarriek premio hori, no? Bueno, zaila una ez bai hor olako izaten, indarroi egiten. Iruditzen zaigu, bai dala korrikalarien txapela bat. Azken finen gero kalin ibiltzeko eta erakusteko, lasterketa hori bukau indu. Eta dibes, lasterketa hontan, zein dit gire satirik utxunena, esateken, ikindaka, korrika, esan goek leku batzuk eukiko, itu para geharrak, dana ditu geharrak, baina baten bat eukiko dana die geharrak. Nik zuritu dau bota honea, lasai, ikitzen etorri aizta.
Eta konta du, zein izango Dana die politiak. Baina bat destakako nuke eta iruditzen zaidala Samiño ja izango litzake 50 kilometro, eta zea ikusten da, Azpeiti ikusten da, urrutire, eta benetan ematen du Pirineoetan gaudela. Vale. Errikiaz, nahi bai, Pirineokuak nahi bai. Guk ez dakeu, zea. Inbirik ez dakau, Pirineoa. Ez. Eta bueno, eta satiriko gorrena lehiak identzako zin izangoa. Satiriko gorrena... Azkeneko kilometroa. Azkeneko ez. Azkeneko ja satisfazioa da. Azkeneko ja satisfazioa, helburua bete indula, eta ni behintzat hori gertatzen zaite, lasterketa ultra bat egitea detenin, azkeneko momentu hori gora etortzea. Gozamenarena, eta, bueno, disfrutatzearena. Beste guztia de bai, baina, bueno, egote zin izangoek orduan mendik, puntxakako gorrena, zin izangoek? Gure gailurre altuenak, Gazume eta Ernillo die. Ja, 1000tik gorako gailurra die. Gainontzekuek behatzireun ibiliko die, eta, bueno, gora beratxuek. Hala ere, korrikalaria, oso korrikalaria. Bai, Bai. Eta korrikalaria nahi ekenien esan, zen nahi dik esan korrikalaria izango kela lehiaketa? Ez da hola kresterillo, harri arte, hola parte bat dauke. Gazumetik, Gazume gailurra gozatzeko moko izango ala, no? Berez gozatzeko moku, ez da arriskutsuik. Parte bat izango litzake, izan dela Gazume gailurra eiteakuen, 50 metro belardi batien, eta hor ja harri arte, hor bai jarriko txugu bolondrezak, pixkat lasaitzeko korrikalarik eta bustita limazio. Labanketa, baina bakarri die 10 metroko tramo bada, pixkat kontu zibili beharrekue, baina gero ja gainotzekue oso, bai, gozamena. Bueno, eta dana ia aurre aututa zekaunez, bitartian jungo gaituk, Arbeitzaino, bertan dago Antona ekologikoak, eta ikusiko zu zer nolako, barazki dazkaen, behain artean bereziak, apiluak eta txikoria. Guazen. Kaixo Joseba, ni Mikel naiz, Nafarroako herri batetan gaude, Arbeitza du izena, eta gaurkoan atxikoria eta apioa erakutsiko dizkizuet. Bueno, hemen ikusi dezakegu apioa. Orain dela 2 hilabete landatu genuen. Urtean zehar hilabete guztitan eduki daiteke apioa. Udaberrian ez ezik. Oso elikagai interesgarria da. Super alimento hauetako bat da. Fibra asko duen alimentua da. Eta esteaga garbitzeko oso ona. Hipertentsiorako, gibela laguntzeko, iltxurrunak ere odola ondo garbitzeko, vitaminak zurgatzeko oso ona da, diuretikoa da atope, gauza ongarri asko dauzka. Bueno, Joseba, apio gehiago ikusi nahi dugu zure platerretan, bale? Guk ekologikoan lantzen dugu dena, ni ingeniero industriala naiz, baina esan dezaket oso pozik nagoela, naturarekin kontaktua daukadalako egunero, eta nire herrian lan egiteko posibilitatea daukadalako. Dena eskuz hartzen dugu. Hau sukaldatzeko ja prest daukagu. Horrela zuritzen da. Hemen badauzka fibra batzuk, kendu behar zizkionak. Eta adibidez, entzaladan jateko oso ona da. Eta horrela, zati txikitan moztu eta listo. Bueno, apioa ikusita gero, guazen atxikoria ikustera. Hemen atxikoria daukagu, beste superelikagai bat da, naiz eta ez izan oso ezaguna. Oso mingotsa da. Mingoztasun hori kentzeko egiten duguna da lotu, edozein goma edo sokarekin, horrela egiten da. Eta hemendiko 25 egun barrutik txuritutak egongo dira eta mingoztasun hori kendu egiten zaio. Atxikoria sukalderako produktu oso ona da ere bai.
baina jendeak entxaladan batez ere jaten du. Abuztuan hasten gara landatzen, eta edukitzen dugu gutxi gora bera udaberri erdia arte, maiatz hasiera edo horrelako zerbait. Apioak bezala ur asko behar du, nahiko bizkor hasitzen da udan landatzen baduzu edo udazkenean, baina gero neguan jarriz gero motel-motel. Izotzak ondo aguantatzen ditu eta ez du lan askorik ematen, zantzeko orduan. Salbenta askorik ez du, baina gutxinaka badijoa. Gaurko lana bukatu dugu, apioak moztutak ditugu eta txikoriak lotutak ere bai. Espero dut saioa gustatu izatea eta animatzen zaituztet produktu superelikagai hauek dasartzera. Ni esker eta ikusi arte. Agur. Aupa, Mikel, fina aiz, zetxugunak agen baratza guztia, eta noiz etortza izen irebek gurekin zukaldatzea honea. Ondo aiz nauzi, eta karri nahekena, eta prestatuko jo hemen elkarrekin. Gaur eta gutarrak. Gurian jarraituko deu. Oantxe, nik hemen letxu hau garbila dakat, rukulak ebai, kukulu ebai, hoize garbitzen junbiak naiz. Lagundu jagonekin, mesedez. Bota. Hau, inbiorkenak aragila atea, bale? Aragila. Ezurra galde batea eta aragila bestea. Oide, gordun, kabla gainen jarriko itemen aragila garbila botatzeko. Honea xe jarri, eta nik jungo nauk nospintxuakin, bale? Perfecta. Venga, hauek, hemen txedakau, harriko temen, eta erabiliko dugu ospintxu egiteko bertako osagaiak, Bale? Hartu bat, bi, eta hiru. Eta ingo etena da hemen, bihartetena da, a ber, igual birrengailuak ingoet. Venga, birrengailuak ingoet. Eta kontatu igu, leheno hasiz, marea urdinak, geho, babesliak, umiak eba izan dek, bere garrantzia handia eukiko duela, ez da? Bai, dudik ez. Azken finen, esan deten bezala zieran, herri festa bat bihurtu nahi deu, nun denek izatie partaide, eta lagun batei bururatu zitzaion, umiek de parte hartzeko modu bat, izango zen, eskulanetan, ikastetxeetan eskulanak egiten dituenien, gure markaketak, guk erabiliko ditugun markatzekuek, behaiek egitie. Gero gu jungo ginen, markatzea, baina, azken finen... plastikako garaian, Oida, umek eskulanak, gurentzako izan daiela, ez? Baina zuek emango, zuek referente txiki bat, ez da? Osea, bestela igual olako txikiak ingo dituzue, ez, plantilla bat eukiko debe, eta, 11-12 urteko umentzako izango da, eskulan hoi, eta, hoi da, erabiliko deune markakean zehar. Iduitzen zaigu, nik egin dituan ultra guztietan, azterketa motzetan, olakoik ez da estetikusi. Eta, iduitzen zaigu... Eta adibidez, zenbat bide gurutze egon goituk karrera hortan? Batzu bai. Eta, gure helburua da oso ondo markatzea. Gertau izan da lasterketetan gutxi markauta, o zeun nola dagoen galdu izana, eta Belaino galimado gauza gehiago jarri berko zu ere bai, ez da? Bai, argitek eta egoteie, eta bai. Azken finen guk ikusi izan deune, bizi izan deune, beste ultratan, ez daiela, gure ultran... Gauza gertatuko ja, beti pasatzen dira, eta lehen dizikoa izan da, eta gehiago, ikusi ezu ezin, zezin, da zen hola moldatu. Mendietan, zelaietan, ganau ebitzea, eta ganauak nahi ez de plastiku eta jan itxitu, eta, horren gauzan bai, baina, kruze bat eta ez ondo egoti itxita, o bideratute. Eta egun hortan langa asko irikin behar ditu. Azarau izan geha, Moskau izan geha. Egun hortan langa asko irikin behar ditu, gero itxin behar dira, gero kudeak eta handi bat behar, egun hortan ez da. Bai, zailau geha de bai, aldan da langa gutxienetetik pasatzia ez, eta hartara de bai korrikalari behaiek de langa guztik ez die izaten irekita, baizik eta... Koska inbiardia pasa. Koska gainetik pasa inbarri izateie, eta hor duen, dakeun esperientzi horrekin, zaiako beha bintan... Seguru ingo zuela oso txukuna itxura errazegak, eta... Eta hartara, umiak de parteide zatie, eta, volontres guztik eukiko debe behaien kamisetie, eta,
hemen eskun daukedan pulsera bezalakue, ba, umiei de eman ingo zaie, jake bolondrez izan dien, karreraren partaide izan dien, eta, bueno, detaile bat. Ze ona. Bai. Bueno, orduan, bai, ja, detaileak eguiko ditue, eta gainean bukatzeunak beste detaile gehiago, ezta? Bukatzen duna eta ez duna bukatzen, plazan paia die. Vale. Korrikalariek paia batekin bukauko debe, azterketa bukaeran paia bat egingo deu plazan, eta bueno, haientzako behintzat, dutxauta gero... Energia, berreskuratzeko, ez da? Bai. Bikain. Bueno, Arzai, eta X paella ekin behar dek, edo sukaldari bat berdezue, o... Bueno, zu etortzen bazea txarra ez? Gonbidatuta nitxok, no? Dudik ezein. Vale. Dudik ezein. Eta nahi nien... Entauta naho, aurreko unin zure urtik diala, eta, bueno, ez dakit azkeni... Igual, gaulpazein nahi nitxiko naho, gaulpazein da igual, Bueno, ondo itxema zu paia die... Ai, ama. Ondo etorria izango zen. Vale, eta zesan bernian, adibidez, historia antolatzeko garaian, nervioak egon goitu giristeko eguna, eta bernola iztean, da segertatzean, da dana ondo, eta... Bai. Nik korrikalari bezala nervio puntua beti etortzen da, eguna gerturatzen dijunean, baina nik uste guk antolatzen deunien eta izten danien gerturatzen dijunean egune, nik uste nervioso gelduko gehala, egongo jela nervioa, azken finen 400 pertson korrikalarien ardura eukiko zu gehi, beste horren besteko bolondresen. Adibidez, egun hortan, en berroi, ozen bat parteia, sortzi esan dezu, atea sinatela en konfinamentu garaian, ez da? Emezortzi honetatik irabazi zinanak, zeustik, irabazingo ikela egun hortan ebai, o nola zei ideak inziak? Home, gure taldin... Jende gorra ziok. Bai. Zemagarren dinuan egun hortan, zemagarren gatu izan? Zarrenetan lehena eta generalien laugarrena. Laugarrena, me lleve el chocolate. Bai, Medalla de nada, eratekena laugarrena. Azken finen gaztieko horratozte, historia honetan, eta bueno, nire 44 urte eta adibidez, egun hortan, mesortzi horiek gehi berrogeita bila danak martxan egon gozate, edo antolamendu moduan egon gozate, o nola ek zuen ideia? Parte hartu ginune horiek gehienak erten ingo ebe. Vale. Eguna aurreko egunetan ondo antolatu, baina egun hortan korrika itea. Bai. Hoi guk taldien esan ginun, gure lasterketa hau, etzala gurie, baizik eta denona zala, talde osokua eta hola hartzeko behaiek. Goxatzea, ez da? Gaina herrien lehenengo edizilue parte hartzie, bueno, beti hor gelditzea. Herriko... Bai, azkenian antolatu, eta zuek ez baizu goxatu bihar, esate, igual hobeto, pandemian ingenuna, asmeku gatea, eta haiak kuidauz, Bai. Bueno, pandemian eta berriz, akaso 3 erren egingoet. Bai, ez da? Gehio entrenaute. Dikain, bueno, ona. Eta honen helburua badek egun batien hau profesionala izatia, odek oetzekiat ultra trail hau egiten dianian, da hor ranking bat, edo zehozetako balioko edo hori aurreagoko zerbait da. Bai, oengoz guazen lehelen egitie, baina ez deun nahi utzi izatie herriko jez, azken finen herria beak korrikalari herritarrak egiten debe ultrak. Bai. Baina, bueno, bakoitza jarriko bere lekuan, ez? Ondo ertetzen bau, ondo ertengo gula, baina ikusiko nola juna honditzen. Bueno, hau ikusi zuzen mulzio indeten hemen, Pipakin, pasakin, olio pixkatein da hemen, iragatzin den, baina gero pixka gehiago behar nun, eta behota diot, barazki pixka terori zein, baina ez da kuidekan, Hau, eharra ongoa. Beiza, probatu nahi aldek. Beitu, probatu. Sustantzia daga, Baina ikusiko zu, zego xo daun, pixka botako dio gainetikan. Bueno, mena izea, Txukundu zu eharra pila. Bai. Gozo ziok, ez da? Bai, bizi. Ospintxu, baina harra, gehiagi iztiu botako platerai, Botako dio bihar duna. Bueno, eta ni plater baten bilan nikoa. Bai. Oide, garbidak akena ja boltsuan jarri. Oide. Vale. Eta ingo deuna da, hemen, beitu. Horrela, segarriko deu. Eta ingo deuna da. Lehen da bizi, ohetxo bat,
tipulana. Venga, tipula hoi bat beti ondo etortzek, Bai. Ni Honek danetan hoi jart. Honek kaltetzi egiten ezerrei. Ez. Gaina, Basio jendia etzakona gustatzen tipula batez, Baina, bueno. Deneti dago. Denetiz, jo. Hola, xe. Vale. Gero, presentazioa de punto a favor. Dana izate garrantzitsuena. Gero hau estia balinatuko, bale? Nola ospintxua gotako zion, da bere sustantzia sekaken, bestela gero fuerte gigatuko, bale? Konforme. Ordu nau, hemen horrela, xe. Letxua pixkat. Berde pixkat beti ondo etortzeala. Pixkat baina, getxeki. Ez, berdia jan berda, fundamentuakin. Bale, eta guen juntzaitezu hemen, behitu, ja, zu garbitu ezula. Hemen, jarri pixkat, eperra gola gainetikan, pusketatxo batzuk. Eta ni bitartian, gaztaina zuritukoet, ikusiko zu. Gaztaina gordina sekula jan aldezu. Gordinik ez. Gordinik ez? Ba, ni juten hoken nian mendira, igual onjota eta gaztainak beti biltzituko lurretik handa, korrika ibiltza izena. Bai. Ba, hartu eta jan iteizkiak. Bai, Bai. Oso goxua dira, A ber, ez dituzu amar jaten, Ez. Baina bat, Hau ale bi, hortik oiru, ez, ikusiko zu, guantxo poratuko zu. Oso goxuak diala. Bi, hoi jarri, entxalada gainean, Pasa alde honta, txukun ibiltzeko. Bai. Oidek. Eitu, Hendia esango, gaztaina gordina? Bai, bani jatet. Eta entxalada nola pixka botata, fin-fina moztuta, oso goxua gelditzea. Eitu, Eta arran bat topatzen bazaizu? Ba, proteina. Betu, heldu. Han? Hola, gordinik lasai. Krasiteu, baina samurra dia, eta zapore ara botatzeu. Zalda. Habituamendutan jarri marko. Maiatzan ordi ez tala egoten gaztainik goindik. Bai, urtsintxak nola jateile gaztaina bai, gordinik. Urtsintxa bezala, hiliko ditu saltoka. Vale. Gainean jarri, letxua gainean. Letxua gainean. Bai, gainean. Dana jarri gainean, Vale, eta vale. Horrela, xe? Hoitek arraso ja, behitu hola gainean, bildurri gabe. Vale. Bueno, hola jarriek, hola txeutziko jo. Etxio kuideikan. Bikain. Eta guain ingo duguna da gaztainak bota hola gainetikan. Pizkatxo bat. Eta besti gabe, guain. Hartu hemen, goiara kada bat. Gure emulsioa jarri. Bixi. Bitu. Traka. Piskatoneaka. Bueno, eta besterik gabe. Badakizue, nola izena zuen horri aldiak hor bertan apuntatu alizateko? Domusa teknik 40.000 mendila azterketan, web horrien hor egongoa apuntatzeko. Hor egongoa apuntatzeko. Gaur arratzaldeko 6etan irikitzen da izkezioek. Animatu zaitezte, egun bikaina izangoa, oso ondo pasatuko deudanak, eta beste gabe, gaurko errezeta hemen dakazue, eundoko platera, hemen txe korrikalaria erra, eta haber sorte asko dakazuen datan ondo atatzekoek, eta aurrea, vale? Ba. Eskerrik asko. Han ikusten nahi zaitut, Iri, saiatuko nahi. Bueno, lagunak, ondo pasa. Bueno. Apuntatu, korrikaitea. Aio, eta bestelarea jungo sartzea. Aio. Herri ezautzea.